Aurtengo urtarrilaren 9an izendatu zuten Iñaki Goirizelaia Euskal Herriko Unibertsitateko errektore. Hala ere mungiar honek urte asko daramatza irakasle lanetan. EHUren iraganaz eta etorkizunaz aritu gara, eta baita etorkizun horretan hurbiltzen ari den Boloniari buruz ere, bere abantailak eta desabantailak aztertuz. Metodologia barri honekin gertatzen dena da ikaslea bihurtzen dela benetan sujeto aktiboa. Bera da ikasi behar dagoena eta irakasleak erakutsi behar dio ikasten. Hori bat, gero beste bat, homologazioa, ez uniformazioa. Osea, danak ez gara izango berdinak. Titulu guztiak ez dira izango berdinak, baina bai homologagarriak. Guk diseinatuko dugu gure titulazio mapa. Eta titulazio mapa izango da Euskal Herriko Unibertsitateak definitzen duena. Asmatuko dugu, ala ez, baina gurea izango da. Arriskua da, ba, masterretan, batez bere, enpresen eragina egon daitekela, merkantilizazioa aipatzen da behin da berriro, eta egia da, hor egon daitekela presio hori, enpresen eskuetatik, edo erakunden eskuetatik, baina gure gobernu kontseiluak erabaki beharko du, eta botatu beharko du, bere autonomia erabiliz. Arriskua, arrisku txikia badago, baina nik nahi dodana da arrisku hori aukera bihurtu. Boloniaren marko honek euskaran eraginik izango ez duela adierazi du. Berezko hizkuntz politika jarraituko baita. Plan gidariaren helburua hori ez graduak eta gradu guztiak euskeraz eta espainolaz emotea, gradu ondokoetan, masterretan presentzia parekidea eta irakasle elebidunen kopurua handitzea. Hori lortzen badugu, aurrera pausu oso importantea emango dugu. Nik ez dut gure esan Bolonia dator eta zindot euskera zemon hori, aztokeri bat da. Aztokeri bat. Ez badugu asmatzen, gure errua izango da. Ez da izango Boloniaren errua gaitik. Izango da, guk ez dugulako egin ondo. Gure eskuetan dago, plan gidaria gure eskuetan dago. Jarrera baikorra agertzen du Iñaki Goirizelaiak unibertsitateaz galdetzen diogunean. Orain arteko akatsak zuzendu nahi ditu ikasle eta irakasleen parte hartzea bultzatuz. 45.000 ikasle badauz unibertsitate honetan, 45.000 forma desberdinak dauzela unibertsitatean egoteko. Batzuentzat parte hartzea hauteskundetan ez dauka inolako logikarik, beste batzuetan kristona da, sinbestekoa. Modu desberdin asko dauz, nik gureko nukena da parte hartzea benetazkoa izatea, eta benin guztiak ingo dugu. Niri ez dazte gustatzen ertzantza kampusean ikustea, baina ez dazte gustatzen ikasleak ikustea ba, gauzak apurtzen edo erasoa egiten gelatan beste ikasle batzun kontra. Hori ez dazte gustatzen berez. Ordan nik uste dut jakin behar dugula topatzen bide bat ba, non protestak egitea posible dan, non bakoitzak daukana, barruan daukana esateko aukera daukan, baina erasotu barik beste eskubiderik. Unibertsitate honek 30 urte dekoz. Gainera tradiziorik ez dago. Amen. Gainera ez da inbertitu behar den bezala unibertsitate honetan. Oraindik distantzia handia daukagu. Konparatzen bagara beste unibertsitate batzukin, ikerketan egin behar den inbertsioan, dozentzian egin behar den inbertsioan. Bidea luzea izango da, baina nik ilusio badeko, nik uste dut hemen dana daukagula irabazteko, dana.